dizuegu. Lurrak hainbat geruza ditu: geosfera, hidrosfera eta atmosfera. Geosfera 3 zatitan banatzen da: lurrazala, mantua eta likidoa. Hidrosfera da lurraren zatia ura duena, eta atmosfera da lurraren zatia airean dagoena. Geosfera. Geosfera planetaren zati harritsua da. Ur-oinen azpian dago eta hainbat ditu: lurrazala, mantua eta likidoa. Lurrazala kanpoaldeko geruza da. Solidoa da eta harriz osaturik dago. Mantua erdiko geruza da. Bero handia du eta belguna da. Nukleoa barne-barneko geruza da. Bero oso handia egiten duenez, harriak urtuta daude. Hidrosfera. Hidrosfera planeta osoko uren multzoa da. Ur likido gehiena itsasoetan eta ozeanetan dago, eta ur hori gasia da. Ur geza kontinenteetan eta uhartetan dago. Lur azpiko urak bereizi behar dira. Izotza planetako leku hotzeetan dago. Ur lurruna atmosferan dago. Atmosfera. Atmosferak aire luze bat osatzen du. Airea gasen nahaste bat da. Gas ugarienak nitrogenoa eta oxigenoa dira. Atmosfera hainbat geruzatan banatzen da. Lurrazaletik urrunen dauden geruzak troposfera eta estratosfera dira. Lurrazala, kanpoko aldaketa, higadura, garraioa eta sedimentazioa lurraren zati harritsua da. Harriak higatu egiten dira. Harriak puskatu eta higatu egiten dira. Harriak puskatzeko bi mota prozesu daude. Bat, mendietan ura sartzen denean, harrietara ura izozten denean, harriak puskatu egiten dira. Eta bestea, landarearen sustraiak harrietara sartzen direnean, puskatu egiten da harria. Higadura. Hau da gaude energiaz sortutakoa. Lurrikara. Sumendia. Sumendia lurraren irekitune bat dira. Eta hau da bere esker. Hau magma. Hau tximinia. Hau lava. Hau kraterra. Hau sumendiko. Lurrikara. Lurrikara lurrazalen bat bateko mugimenduak dira. Lurrikara txikiak izaten dira normalean. Hau da lurrikarak egindakoa. Harria. 3 motatako harri da. Magnetikoa, sedimentarioa eta metamorfikoa. Magnetikoa magma hausten denean, basalto. Sedimentarioa beste harri batzuk eta izaki bizitunen hondakinetatik eratzen dira. Fosilen dut harria. Gainontzekoa. Harri batzuetatik sortzen dira. Arbena. Harrien ziklo. Harrien ziklo. Sedimentarioetatik ondoratu preso eta temperatura altu. Preso ondoratu eta temperatura altuetatik ondoratu. Ondoratuetatik metamorfikoa. Metamorfikoa lurrazalera atera eta higatu dira metamorfikoa fusio temperaturatik magma. Magmatik igotzea sumendiak eta lur-barreatik magmatik. Magmatikoa ondoratu presio eta temperatura altuak metamorfikoa. Lurrazalera atera eta higatuetatik sedimentarioa. Eta sedimentarioa ondoratu eta magmatikoa. Eguzki sistema. Eguzki sistema eguzkiak eta haren inguruan ginaka ari diren astroek osatzen du. Hau eguzkia da. Hau Merkurio. Hau Artisa da. Hau Luna.
Hau Marte. Hau kometa bat da. Hau asteroide herrikoa da. Hau Jupiter. Hau Saturno. Hau Urano. Hau Merkurio eta hau ur berrikoa da. Planetak. Hauek dira gure sistemako planetak, zorneko planetak. Eguzkitik gertuen daude dira Merkurio, Artizara, Marte eta Lurra. Kanpoko planetak. Eguzkitik urrunago daudenak dira Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno. Planeta nanoa. Planeta nanoak ere eguzkiaren inguruan milaka ari diren esfera formako gorputzak dira, baina planetak baino txikiagoak dira. Eguzki sistemako gorputz txikiak bi talde daude. Asteroideak eguzkiaren inguruan milaka ari diren forma irregularreko gezur txikiak dira. Kometak eguzkiaren inguruan milaka ari diren astro izoztunak dira. Izarrak gas esfera ikaragarriak dira eta haiek berdean energia kantitate handia sortzen da. Izarrek hainbat propietate dituzte. Kolorea. Izarrak hainbat koloretakoak izan ahal dira, temperaturaren arabera. Tamaina. Izar batzuk hainbat tamainakoak izan ahal dira. Argitasuna. Izar batek igortzen duen energia kantitatea da. Konstelazioa. Konstelazio bat ortziaren eskualde batean elkarrengandik gertu ikusten diren izarren multzoa da. Ipar hemisferioan eta hego hemisferioan ere ez dira konstelazio berak dituzte. Galaxia. Galaxia milioika izarren multzoak dira. Hainbat forma daude, iribi formakoa, eliptikoa eta irregularra. Gure galaxia esne-bidea izenekoa da. Espazio esploratzen. 1000 urtearekin zitzaion espazioa esploratzen. Hauek izan dira, orain arte bilaketa horretarako gertaerarik garrantzitsuenak. Satelite artifizial bat. Sputnik. Lehenengo orbitan gehitea 1997an astronauta bat Yuri Gagarin lehenengoz espaziora irten 1971 eta gizaki batek Neil Armstrong lehenengo ilargia zapaltzean 1969an. Eta hau gure txandea izan da.